tresna datorretik antolatu deu hola berria bezala bueno, txosnen irikieran antzerki bat, eh? Asamblak ingouna, asamblak ingouna. Ba, gaztetxean, aigia pixka gaztetxean alde olako lan bat iten eta pixka aldarrikatzeko moduko hori, olan hori, ba, inde antzerki bat bezala iteko intentzio, da, txosna nireki eran. Berri topatzean talde ezberdinak, ba, alde bat ikan, bueno, kilolari batzuk eta beste batzuk ba, musika taldiak, eta jeste gehiago kontatuko bazpare. Piskatik dudikatzen. Oida, dudikatzen herriko talde ezberdinak, eta igual asamblerako bilerak eta sortu herri mugimendua, o bateratzea denak, eta piska hola jungoa. Jali genion udaletxeari eskaera bat, eskaera antzeko bat, eta behiek esan ziguten gehiago espezifikatu edo gehiago oso horoko razala eta gehiago matize batzuk osatu edo ditula. Eta, bueno, gatu beha hola astero, eta indego proiektu potente bat, udaletxe bat besteko pixka zer eskatze dut da hola. Eta, bueno, hori, zer azken erriko festa nausi dira, eta bueno, otaz apote bai gazte festa antolatzen dugu, eta inauterik, bai. Eta San Silvestria hori gultia nintzen, da oso itxur oso bat azan, osak, segitzen intentzio dut, bai, Samuel ari hola gure puntu potentia esakzen. Baina, baina ikan horreak itza dugu. Oio, esan barru noain arte, hortan zentratu da, eta, bueno, jende gutxo ginen noain arte, bai, baina gaztetxean asunto honekin eta jendea zehala igual berriz pizten eta animatzen, bueno, eta ja, lehen urtean ere hori saiatu ginen gehiago hortik anateatzen pixka, eta bueno, aurretik ane bai asizian inauterik indartzen, eta lehen urtean hasi ginen bai usudaran gauza batzuk antolatzen, ba, bideo bat jartzen, eta bila.